Kaixo guztioi. Bueno, bideo honetan aurrekoetan ez bezala ekuazioak agertuko zaizkigu, matematikak. Aurreko bideoetan, ikusten sarrera eta leiar motak azaltzeaz aparte, batez ere guztia egiten genuen grafikoki, eskemak edo diagramak egiten genituen. Eta selektibitatean bai ariketetan eskatuko dizkizuete diagramak egiten jakitea. Eta izatez ekuazioekin lortuko duguna eta diagrametan ikusten duguna, koherenteak izan behar dira hien artean. Esan genezake diagrametan lortuko ditugun gauzak direla kualitatiboak eta ekuazioekin lortuko ditugula zenbakiak jarri eta zerbait kuantitatiboa lortzea. Badaude ekuazio mota asko optika geometrikoan, baina gu zentratuko gara bakarrik leiar meheetan erabiltzen ditugun ekuazioetan. Eta 3 izango dira, ez dira bat ere zailak, oso errezak. Hasiko gara hitz egiten leiar baten potentziari buruz, ondoren ikusiko dugu zein den leiarmeen ekuazioa, oso garrantzitsua dena, eta azkenik albo handipena, nahiko koherentea eta intuitiboa izan daitekena, eta honekin lotuta izango direla, erabiliko ditugu iaia formula bakar. Hasiko gara beraz, esaten zer den leiar baten potentzia. Leiar baten potentzia, P, kalkulatzeko egin behar duguna da, F'-aren alderantzizkoa, bat zati F'. Eta potentzia dioptrioetan neurtzen da. Adibidez, imaginatu esaten digute, leiarme baten distantzia fokala dela -10 zentimetro. Vale. Azteko F' negatibo bada, ja badakigu lentea divergente izango dela. Zerbaiterako behar dugu? Ez, baina, ulertzeko edo behintzat ulertzen azteko. Distantzia fokala bere unitatea metroak izan behar dira. Vale, beraz lehenik eta sentimetroak metrotara paratzen ditugu, negatiba mantentzen dugu. Eta ondoren kalkulatzen dugu potentzia. Potentzia izango da bat, zati, distantzia fokala metrotan neurtuta, -0,1. Bat zati -0,1, -10 ematen du. Beraz, distantzia fokal hau daukan leiarmearen potentzia izango da -10 dioptrio. Dioptriotan neurtzen da. Dioptriak eta entzungo zenituen ziurrenik okulistan, esaten dizutelako ez dakizen bat dioptria dituzula, ez dakizen bateko dioptriako lentillak edo betaurrekoak erabili bar direla, azkenan lentillak eta betaurrekoak izango dira sistema optikoak, izango dituztenak distantzia fokalak, eta ja azteko ulertzen dioptrio bat izango da distantzia fokalaren alderantzizkoa, P bat zati F' bada, F' izango da bat zati P. Bigarren ekuazio izango da leiarmeen ekuazioa, eta ikusten duzunez ez da oso zaila. Alde batetik erlazionatzen du F' distantzia fokala, baita erlazionatzen du S' izango dela irudia leiarmeetik daukan distantzia, eta baita ere S izango dela objektuaren distantzia. Hau da, erlazionatzen du irudiaren posizioa, objektuaren posizioa eta distantzia fokala. Kontu handia zeinoekin jakin behar zuen noiz den F', S', eta S noiz diren positiboak eta negatiboak. Horregatik jarri ditut berriz ere hemen dinarauak. Goratu hau dela sistema kartesiarra, beraz oso erreza. Eskerrera badaude negatiboa dira, eskuinera badaude positiboak. Kasu honetan S izango zen negatiboa, negatiboa eta negatiboarekin joango ziren negatiboak. Kasu honetan S' izango zen positiboa eta F' izango zen positiboa baita ere, bale? Beraz, hemetik bi ezagutzen badugu, 3. lortzeko aukera izango dugu. Imaginatu, F' da leiarraren ezaugarria, beraz askotan esango digute zein den leiarraren F' edo leiarraren potentzia, eta F' lortu ezakegu. Eta ondoren, objektua non dagoen jokatuta esaten badigute, jakin ahal izango dugu, non dagoen gure irudia. Jarri dut kontuz zeinuekin, baita ere kontuz unitateekin. Egin daiteke guztia sentimetroetan? Bai, gomendagarria da? Ez. Nik beti pasatuko nuke metrotara, direla sistema internazionaleko unitateak, eta horrela esarete inoiz erratuko. Beraz, leiarmeen ekuazioak hauek 3 erlazionatzen ditu. Ariketetan etengabe erabiliko ditugu, beraz, honi buruz ez dugu askoz gehiago esango. Eta azkenengo ekuazioa izango da albo handipenaren ekuazioa, albo handipena. Azkenen albo handipena esaten digu zein da irudia eta objekturen arteko erlazioa. Hau da, I' zati, oratu I' izango dela irudiaren tamaina eta I izango dela objektuaren tamaina. Eta oso interesgarria da baita ere delako S' zati S. Bai? Irudiaren posizioa eta objektuaren posizioa. Erlazionatu aldugu irudia eta objektuaren tamaina
haien posizioekin. Aurreko ekuazioan agertzen ziren S' eta S, beraz, S' eta S kalkulatzeko baliabideak ditugu aurreko ekuazioarekin. Ezagutzen baditugu S' eta S, zuzenean ezagutu dezakegu zein den albo handipena. Hau da, hauek ezagutzen baditugu, jakin dezakegu irudia eta objektuaren arteko erlazioa zenbatekoa den, eta hori ezagutzen badugu, eta esaten badigute objektuaren tamaina, zuzenean kalkulatu dezakegu objektuaren irudia. Beraz, normalean, hauek kalkulatzen ditugu aurretik, kalkulatzen dugu albo handipena, eta eskatzen digutenean irudiaren tamaina, hiruko erregala erraz batekin lor dezakegu. Zenbait gauza albo handipenari buruz, bale? Hemen A jarri beharrean A jarri dut. Albo handipena positiboa bada, irudia zuzena izango da. Hau da, albo handipena adibidez, 8 bada, esan nahi du, gure objektua 8 aldiz handiago izango dela, baina norabide berdinarekin. Beraz, albo handipena handiago 0, irudiaren gezia gorantz izango zen. Albo handipena negatiboa bada, alderantziz, kasunetan bezala, kasunetan albo handipena negatiboa izan behar da zergaitik. Irudia buruz bera dagoelako eta objektua buruz gora. Eta bestalde batetik, albo handipenaren modulua handiago bat bada, esan nahi du, irudia izango dela handiagoa. Eta albo handipena deren modulua bat baino txikiagoa da, txikiagoa. Kasunetan, irudia denez txikiagoa eta alderantziz, jakin dezakegu, albo handipena kasunetan izango dela negatiboa eta baita ere albo handipena izango dela bat baino txikiagoa. Albo handipenaren modulua. Beraz, asmatuko dut, imaginatu, kasunetan albo handipena izan zitekeen -0,75 zerbait jartzeagatik, Baina, garrantzitsua da ikuste albo handipena kalkulatzen dugunean eta eskema egin dugunean ea gauzak koherenteak diren edo ez.